Daukagula Kortajaren Andrea, egunon. Egunon. Gaiak pilatzen ari zizkigu. Asko xamar eta denbora gutxi. Animatuak eta kurso politikoa bintzat animatu hasi dalen baten duz. Bai, eta honetan, Jauregi jaunaren agerraldi ere badaukago Eusko Legebiltzarrean, loture egitearren hitz egiten ari garen gaia luzatu nahi dizut, ia egonkortasun hori ere nabaritzen den Euskal Erakundetatik. Egia da, Madrideko realidadea dala egonkortasuna bere magnitude guztian, ez? Beti horrelako sistratan bizi garela, ez? Eta egia da entzuten ari nintzen hitz egiten nahi zinatena, eta uste dut oso importantea dela aipatu den kontu bat, ez? Horre fidagarritasunaz hitz egin da baita ere, ez? Alderdiek beraien artean dituzten jokoetaz, baino ez da hitz egin, ez? Atzo aprobatu gabe geratu zen lege horretaz, eta uste dut horrelako giroak, ez egonkortasun giro horiek, baino batez ere alderdien arteko ikamika horiek herritarren kezka nagusi diren horien gainean ez izatea, etxebizitzarekin dugun arazo larriaren inguruan kasu, sortzen duela, kurso politiko honetan hainbeste aipatu den desafekzio hori, edo herritarren urruntze hori, eta hori oso kontutan hartu beharko genukela. Eta saiatu ere egun hauetan, legebiltzarrean egon diren konparezentzia horietan ere, pixkat hori ere maigaineratzen, sailburuak etorri diren horretan, nolabait dugun eta kurso politiko honetan mintzagai izan den desafekzio horren inguruan hitz egiten, eta horri aurre egiteko, desde luego, EAEko politika gintzan behintzat, erantzunak emateko, herritarrek bizi dituzten kezka horiei buruz hitz egiteko, eta argiak izateko dugun beharraz hitz egiten saiatu gera azkeneko egun hauetako konparezentzien. Loture egiteko dagoeneko jotasu hasi zaretelako Eusko Legebiltzarrean, berrogei kontu erregistratuta utzi dituzuelako, galdera batzuk, legez besteko proposamenak ere badaudelako, eta hor badago zuek markatutako erronketako bat, Madrileko demokrazia bizi berritzeko planari ere, zentzu batean lotura egiten diona, ez da? Baten bat aipatzearen, fake news, albiste faltsuekin amaitzea, itxura ona du, Madrilen argi berdea jasotako lege horrek hemen Euskal Herrian aplikatzeko baita ere? Nik uste dut, atzo Madriden aurkeztutako regenerazio pakete horretaz pentsatzeta izeala, ez da? Nik uste dut hor badirela kontu desberdinak, ez? Batetik, falta da sakontasun pixka bat egiten den irakurke horretan. Egia da, norabidean egon daitezkela kontu batzuk ondo bideratuta egon daitezkenak, eta egia da baita ere, guk uztailean Madrideko gobernuarekin izandako elkarrizketetan aipatu genitun zenbait kontu, sartu direla, ez? Izan hau fake newsen ingurukoa, desinformazioaren ingurukoa, izan baita ere, gazteleraz aritzen ez diren medioek behar duten babesaz, gardentasunaz, badira zenbait kontu, ez? Baina badira beste hainbat kontu ere, gure ustez, erabatez nahikoak direnak, ez? Mordaza legea aldatzea planteatzen da, baina, ez dira aipatzen, lege horretan lesiboen diren artikulu horiek, eta bere garaian ere horregatik bozkatu genuen lege horren aldaketaren kontra, eta sekreto ofizialen legeari dagokionean ere, ez da argitzen zer dan planteatzen dena, ez? Eta, desde logo, aurrekoan ekarritako epeetan eta ekarritako planteamendu bat baldin bada, guk hori ez dugu konpartitzen, beraz, uste dut, nahiko, eskaxa edo dela oraindik egindako planteamenduak, ikusiko dugu ze bide izango duen, baina argi dagoena da regenerazio politiko sakon baterako beharra dagoela. Etxeko kontua helduko diegu, 240 ekimen horien artean, batzuk ere entzuten ari garelako, sailburuak dagoeneko Eusko Legebiltzarrean egiten ari diren lan ildoen aurkezpenen proposamen horretan, 100 egun betetzear da Imanol Pradalesen gobernu baita ere, demora tarte hori eman zielako Euskal Herria bilduk, nolabait ohitura hartu, aurpegi berri eta jende berri asko dagoelako. Ze sintonia hartzen diozu legealdi hasiera honi? Guk esana dugu, ez? Guk legealdiaren hasiera honetan ez dugu aukera hundirik ere izan elkar ikusteko, etzazutela pentsa, porque nik uste pena merezi dula aipatzea eta niretzako larria delako 7 hilabete luzeko inaktibidade eduki du parlamentoak. Uste dut hori badaela salatzeko kontuaz, 7 hilabete luze dira, legebiltzarrak bere
aktibidade arrunta garatzeko aukerarik ez duela, gobernuari kontrol egiteko aukera ez duela, elkar ezagutzeko aukerarik ez dugu izan tarte honetan, eta bueno, ez, gaiak ere martxan jartzeko badugu premia bat, eta esango nuke 7 hilabeteko epe hori luzegia dela. Eta gu lanean aritu gera, horren adibide dira, desde luego, aurkeztutako ekimen horiek, eta guk sintoniari dagokionez, esan dugu, sumatzen dugu. Hala ere, horrekin jarraitzeko erabili dituzue, Euskal Herria Bilduk legebiltzarrean dauzkan mekanismoak, denbora tarte hori murritzakoa izan eta hilabete egingarri bihurtzeko abuztu eta iraila? Bai, planteatu zen, sumarrek okerrez banago planteatu zuen, habilitazioaren aukera, guk horren aldeko planteamendu egin genuen, baino etzen aurrera atera, eta guk desde luego hilabete guzti hauetan lanean jardun dugu modu arruntean, ze hori da gure lana, eta ekimenak sartzen. Sintoniari buruz. Eta sintoniari buruz dagokionean, guk euki ditugun hartu emanetan, esan dugu, kordialak izan dira, ezin zan beste erabatea izan, uste hori ere normaltasun batean sartzen dela, eta egia da ikusten dugula nolabaiteko emendakin bat, formetan, gutxienez, ikusten dugu, badala aurreko gobernuari egiten zaion emendakin bat, hainbat aspektutan, izan osasunaren kasuan, ez dakitez, baina goatzen naiz, leno legebiltzarrean planteatzen zanean, osasun sistema publikoan arazo estrukturala genitula, estrukturala esatea zan, ez dakitola hitz tabu oitako bat, ez, legebiltzarrean, eta lenguan, Prades lehendakariak berak esan zuen, osakidetza gainbera egoera batean dagoela eta estrukturalak diren arazoak ditula, ez. Orduan, guk sumatzen dugu bai formetan, erlazionatzeko moduan, berak planteatu ditun zenbait erramientatan, ez, izan adibidez baita ere, osasun maila osatzeko hori, sumatzen dugu nolabaiteko emendakin bat badagoela aurreko jardunari dagokione, ikusi beharko da emendakin partzial hori, formetan dagoen emendakin hori, noraino iristen den, eta politika konkretuetara ere gauzatzen den. Eta horrek ikusten da osakidetzaren kontuan, eta nik uste Alberto Martinezeko ostiral honetako agerraldian ere, zentzu batean pazientzia ere eskatuko duela, ezta? Bostendo taldeari mandako elkarrezetan aitortzen zuen, imposiblerik ere ezin dela eskatu, pandemia aurreko errealitatera hurbiltzea, uste ezinezko hitza gainera erabiltzen zuela horretarako, ez dakit abia puntu egokia iruditzen zaizuen hori? Kezkagarria iruditzen zait. Kezkagarria iruditzen zait, abia puntu bezala, eta iruditzen zait ambizioak izan behar duela, behar dugun osasun sistema publikoa eraikitzea. Eta horrelako aurretiko muga horiek jartzea, kezkagarria iruditzen zait. Egia da, dugun egoera oso larria dela. Eta pasadegula denbora gehiegi, errealidade bat eta dugun arazo potolo bat ukatzen, neurririk hartu gabe, eta horrek eramaten gaitu, orain dugun egoerara, eta guk ere esan genuen, osakidetzak behar dituen neurriak direla estrukturalak maila horretan, eta eskatzen dutela orain arte burutu diren politikek 180 graduko aldaketa bat izatea, horiek funtzionatu izateko ere beharko da denbora bat, ez? Baina uste dut aritu behar gerala ambizioz, eta aritu behar gerala, erronka honek merezi duen tamainan. Ze beste gauza bat ere esan zuen sailburuak elkarrizketa horretan, eta esan zuen orain dugula entzuten duen osakidetza bat. Horrek esan nahi du aurrekoak ez zuela entzuten, eta hori bada ere emendakin bat, eta hori ere bada aurrera begira osakidetzak eta osasun sistema publikoak izan behar duen jardunaren adibide argi. Sorpresa hartu duzu, Mikel Torresek gutxieneko soldataren inguruen egindako proposamenak, Euskadiren errealitate ekonomikora egokitu behar den gutxieneko soldata izan beharko lukela? Begira hori da, kontu bat, guk legebiltzarrean hainbatetan planteatu duguna. Horregatik, batez ere sorpresarik hartu duzu. Eta akordio bat ere erdietxi genuen honen inguruan, gogoratzen baldin bazeate, 2008koa aurrekontuen inguruko akordioa erdietxi izenean, eta planteatu genuen, bide honetan bidea egin behartzela, ez? Ikusiko da hori nola gauzatuko den, nola funtzionatuko den, zein espazio izan behar duen hori gauzatzeko egokiena, zelkarrizketa maila bere horretan momentu honetan ez dago sindikato guztien presentziarekin bermatua, beraz ikusi beharko da horrek gero ze gauzatze izango duen, baina guk oso argi daukagu guk gure realitate sozioekonomikora egokitutako gutxieneko soldata bat behar dugula. Eta uste maiazu, apunte txiki bat egiten,
begira nola aldatzen diren, ez, posible denaren markoak, ze orain arte, hau bazan imposible bezala planteatzen zen gai horietako bat, ez? Eta orain, ematen du, posible dela. Beraz, ikusten da, mai horretan, enpresek bintzat ordezkaritzarik bali modutea akordio lortzea komplikatu egingo dela, Espainiako debate ere hor daukagulako, ze gertatu den patronal benetan garrantzitsuekin. Anduizak eskatzen zuen nolabait kopuruaren inguruko debatetik ateratzea ez da bai dau. Uste duzu arriskurik badagoela, gutxieneko soldataren inguruan, kopuruen gorabera horretan debatean denbora galtzeko? Hombre, uste dut, gutxieneko soldataren inguruan kopuruaz ere hitz egin beharko dela, ze aldarrikatu egiten zuen nolabait edo jaurlaritzak badauzkala tresna nahikoak edo identifikatzeko egoera ekonomikoaren arabera kopuruak zein behar duen izan. Nik uste dut hor importantea izango dela prozesua eta importantea izango dela erabaki hori nola hartzen den da zeinen artean hartzen den, ez? Hor prozesua izango da ondo zaindu beharrekoa, akordioa izan dadin baita ere zenbateko horren inguruan eta zenbateko hori gure errealidadera benetan egokitua egon dadinez. Edozein kasutan jaurlaritzak hori ematen den bitartean nolabait idea hori ere bultzatzeko badu aukera eta bere menpeko diren kontratazio horretan aplikatu dezake gutxieneko soldata propio bat eta horrek ere nolabait merkatuari eta gainuntzeko eragilei ere nolabait bidaltzen die mezu bat, ez? Guk beti jaurlaritzari eskatu diogu gai honetan jarrera proaktibo bat izatea. Bai, ez espektadore bezala egotea nolabait gertatzen diren edo eman daitezken eztabaidoien artean, baizik eta jarrera proaktibo bat izatea eta ez perfilez jartzea, ez itxoitea, ez kolaboratzaile lan egitea, baizik eta jarrera proaktibo bat izatea jardun horretan eta berak ere egin dezake bere eskumeneko diren gaietan. Bueno, kopuru bat identifikatuta dago, gutxieneko soldata izan beharko lukena? Bai, bueno, guk orain arte 1.900 gutxieneko soldata hori genuen identifikatua, baina, bueno, egin beharko litzake azterketa bat, egun dugun errealidade horretara egokitzeko, zenbait sindikatok ere planteatu dute bestelako zenbateko bat, uste dut hor, izango direla segurazko adierazleak, zehatz mehatz horrelako ariketa bat egin ahal izateko. Ikasturte honetan izan genezaken beste debate posible bat, autogobernuari buruz. Jaurlaritzatik entzun dugu autogobernu gehiago eta hobea. Baina Ugarretxenaren atzoko batzordean, EAJ eta Alderdi Sozialistaren artean egon daiteken aurrez aurrekoari buruz ere bai, eztabaida semantikotik haratako edukiari buruz ere eragina izango lukenak. Nola bizi izan duzue hau, esaten zuelako Ekainrikok estatusez. Estatutu berriaz itzengo dugu, baina estatus alboratuta. Bueno, nik uste dut, atzo, Ugarretxen Andreak esan zuen, estatus berri baten inguruan hitz egin behartzela. Eta gero gertatu zen, gauza oso harrigarri bat, iaia legebiltzarrean preserbatibo bat ateratzea edo agertzea baino harrigarriagoa den gertaera bat eman zen, eta izan duzen, batzorde horretan, gobernua sostengatzen duen talde bat, gobernuari oposizio egiten ikustea, eta hori gertatu zen atzo, ze, bueno, nolabait, uste Alderdi Sozialistako kidea saiatu zela, firme hor, ohartarazpen batzuk egiten, eta nolabait planteatzen, eztabaidak nondik izan behartzuen, ez? Bueno, guk uste dugu eztabaidak era argian estatus politiko berri baten inguruan izan behar duela, eta izan behar duela hola, jaurlaritzak berak baduelako dokumento bat argiki azaltzen duena abia puntua zein den, eta da, batetik badugula nolabait autonomia bat edo baditugula eskuduntza batzuk, baina horiek erabat baigatuta eta zehatuta daudela, ez? Mutilatua daudela, beraz, behar dugu eztabaidatu, behar ditugun eskuduntza horietaz, baina behar dugu eztabaidatu baita ere, horiek bermatzeko behar dugun estatuarekin izan behar dugun. Zein formularen bitartez aktibatu debatea? Autogobernuaren ponentzia behar aktibatu beharko litzateke? Formula hori bultzatuko duzu, Ikusiko dugu zein dan formato hori. Nik uste dut edozein kasutan importante dena dela eztabaida ematea, eztabaida hori lasaitasunez eman alizatea, betori gabe edo adberdentziari gabe eman alizatea, ze gaur ikusi dugu naziometroaren emaitza hori, eta ikusi dugu Euskal Herritarrek, hemen erabaki nahi dituztela berari dagozkion politikak. Erabaki nahi bai, baina emaitzari buruz? Emaitzari buruz, ikusiko dugu zein den emaitza, baino... Gehiengoak ez ezko bozkatuko lukelako galdeketa hori ongo balitz? Bueno, ikusi beharko genuke galdeketaren galdera zein den. Abia puntualare autogobernuaren debate horri buruz, uste duzu, PSR-ekin daukan tratuak EAJ
nahi gabe do derrigor zuen handik aldentzen duela? Ba, ikusiko dugu zein den planteamentua, ez? Baina nahi, EAJ eta PSren arteko eztabaida honek, ba, galdera bat sortzen dit, eta da, gobernu honek edo koalizio honek ze herri proiektu duen eskaintzeko, ez? Ze ikusi dugu horrelako gai estrategiko batean ez daudela ados, baino 80, gobernuak ez dakit uste esan dezula egun urte horiek, egun horiek betetzea di joan honetan, ba, egun horietan ikusi dugu nola, ba, desabenentziak agerikoak dira hainbat gaietan, etxe bizitza gaietan, hezkuntza gaietan, euskerari dagokionean, HTaren inguruan, ikusi dugu baita ere, estatus politiko berriaren inguruko eztabaidan ere, ba, desabenentzia horiek hor daudela eta desberdintasun agerikoak dituztela. Eta galdera da zein dan eskaintzeko duten herri proiektu bat. Nun dago interes orokorra, nun dago herri ikuspegia, beraien arteko akordio horretan, ze susmoa da, gehiago direla bestelako interes batzuk erdigunean duena. Susmoa da, Espainiako gobernuak dagoeneko abiadura handiko trenari buruz erabaki hartuta daukala, Iruñek eta Gasteizek lotura izango dutela? Ba, ez dakit zein den susmoa, baina uste dut HTaren inguruan ikusten ari geren azken kapitulu hau badala erabat esperpentikoa, ez? Ikusten ari gera nola alderdi bereko kideak ikamikan ari diren publikoki, ikusten ari gera nola bakoitza ari den defendatzen berea, baino horrek eztabaida horrek zerikusi gutxi du interes orokorrarekin eta herri perspektiba batekin. Zein da interes orokorra? Ba, nik uste dut interes orokorra izan behar duela herritarrentzako baliagarria den proiektu bat, herritarrentzako jasangarria izango den proiektu bat, eta desde luego, ba, epetan ere, beste epe batzutan eraikitzen dena, eta esango nuke hori ez dela HTA. Trenari lotuta Altsasu Gasteiz Mirandardeko tren loturari bultzada ematere jaso duzulako ekimenen artean. Bietakoren batean aukeratu beharko bazenu, Ezkio itsaso edo Gasteiz, hor badaukazue erabaki argi bat edo zuzeu ere Espainiako gobernuak eskuarten daukan txosten horren zain zaude? Gure posizio oso argi dakagu, eta gure posizioa da konexioak izan behar duela beste oain dagoen tren bide hori edo infrastrukturak baliatuz prestazio handiko tren bat izan behar duela, Gasteiz eta Nafarroa Iruña elkartuko dituena, gaur egun dauden azpiegitura horiek baliatuko dituena, jasangarriagoa dena, merkeago nada, eta bermatuko duena gainera, bai herritarrak, bai pasajeroak, eta bai merkantziak garraiatzea hori da gure apostua. Amaitu horretik, nazioarteko kontuei buruz ere bai, Venezuelari buruz jarrerak nahiko argi izan ditulako Euskal Herria Bilduk, kanpotik egondako interpretazio bat izan da, jarrera aldaketa bat egon ote den Madurok aktak argitaratu beharko lituzken edo ez hauteskunde haien inguruan. Sinesgarritasunik ematen dizu bere hitzei atxilotu dauden bi bilbotarren inguruan? Bueno, egia esan uste dute atxilotua dauden persona hoiei izan zaien errespetuagatik importantea dela orain, bere familiek eta aukera izatea jakiteko, ze nun dauden, ze nola dauden, eta hori konsulatuen bitartez eta egin ahal izatea, eta importantea izango dela baita ere, kontuan hartuta egiten diren akusazioak larriak direla, beren eskubide guztiak bermatzeko, zerbitzu juridikoek eta akusazio horiekiko sarbidea ukitzea, eta hori ez, batez ere beren eskubide guztiak bermatuak izatea, ze akusazioak larriak dira, eta uste dut mailan ere aipatzen zenuten bezala, jakintasuna handia dagoela, gertatzen ari daren inguruan, eta uste dut kontuak merezi duela prudentzia gehiago. Goizeko 10:06 minutu Nerea Kortajarena sentitzen dut airean gauza asko gehiagi gelditu zaizkigulako. Izango dugu aukera. Bakizu, bisitan etortzeko aukera beti aukazula. Zer bat eskerrik asko. Osondo, bai zuri.